eta kamaran beste alde hortzen daukagu Carmen Ezpeleta. Erran behar Carmen Nafarroko Osasun Biderako mikrobiologia klinikako zerbitzuko burua dugula. Eguerdion, Carmen? Eguerdion. Eguerdion eta ongi etorria bai. Bueno, zuen zerbitzua, agian orain arte etzen hain ezaguna, baina orain koronavirusa dela eta erabat ezaguna izan da. Baina kontatu diguzu, ez dakigunontzat, pixko bat zuen zerbitzua zertan datzan? Bueno, gure zerbitzuak egiten du diagnostikoa infekzioso guztiaren Nafarroan, hori egiten du. Eta guain koronaviruskin tokatuko zigu koronavirus PCR egitea eta serologia ere guk egiten dugu. Gainera egiten dugu infecciones de transmisión sexual, diarreas, beste gauzak ere guk egiten dugu horregatikan. Bino koronavirusen buruz guk egiten dugu PCR, hori da nukleiko azidok virusenak RNA dauka, ez? Eta RNA hori pasatzen da DNA-ara eta gero DNA hori multiplikatzen dugu eta bilatzen dugu genak, virusen genak, gen N, gen E eta gen R, eta genak horik baldin batide orduan positiboa da, eta bezala ez da negatiboa. Eta gero beste gauza egiten duguna da serologia. Serologia da norbatek pasatu baldin badu infekzioa koronaviruskoa, pues IgM agertzen da lehenbiziko eta gero agertzen da IgG. Guain egingo dugu hori Nafarroan langile guztiak osasun bideko hasitzen direnak hemen. Eta IgG eta IgM negatibak baldin bada esaten dugu ez dula infekziorik izan. Eta positiboak baldin badire, orduan bai, infekzioa izan du. Eta hori prueba agitzona da serologia horretako. PCR-ek guk egiten dugu guain arte $1.200 egunian. Eta guain inen dugu 2.000 egunian, eta batugu robotak eta aparatuak hori itxeko, eta, bueno, aizkotek gaude. Bueno, beraz, aipatzen zen, hainbat aldiz, testak gutxi iten zirela, edo delako probak ere bai, orain ja, bete-betean horretan ari zarete. Zein da helburua, azken finean, jarraipen bat egitea gaixo edo virusa dutenei, edo jende guziari egitea froga? Bueno, nik uste dut, gaixoari egiten zion hasieran hasi da gaixoarekin. Bino orain, jendeak nahi du egitea proba hori, ez dakit, nik benpen ez nik negatiboa naiz, nik ez dut gogua egiteko proba hori, osea, niri ez dut importikan, ez dut klinikarik eta badakit ez daukala infekzio hori, osea, nik uste dut jendea sobera ditu dula eta jende guztiak nahi du proba egitea. Nik uste dut ez dela horren garrantzizua, osea, proba hori egitea, nik uste dut ez. Ez dula balio, nik uste dut ez. Baina, guk egin dugu, behar entzun guzia. Beraz, hau izaldiz, erran daiteke gaur agian froga egin, eta hemendik aste batera agian virusa duzula, ez da? Hori zen, hori da kontua. Ezke egunero egin marko duzu bertzela, ez dakizu noiz daukazun eta noiz ez daukazun. Hori da kuestionia bai. Zuen laborategietan, zenbat jende ari zarete lanean, denetara zerbitzu horretan? Pues zerbitzu horretan ez dakit zenbat jende bino 50 o 50 segurazki bai. Orain, normalean aipatzen zenuen, baita ere beste hainbat eta hainbat klinika egiten duzuela, hainbat eta hainbat froga laborategian. Orain, koronavirusa dela eta erranten alda jende gehiena horretan ari dela, kendu dizuela nola baitere bertze gauzetan lanan egiteko aukera? Bai, apirilan eta maiatzan egon duera hori egiten, eta ez zen bertze gauza egiten. Bino, maiatzan hasi da batugu urokultiboak, koprokultiboak, hemokultiboak,
Osea, que jendia ja hasi da, jendia eri hartzen da beste gauzakin. Eta hori ere nabaitzen da. Ja, normalian ja hasi gera beste gauzak egiten. Zuek, barruti begiratuta, beti barruan langileak eta jerga bat erabiltzen da baita ere, horrelakoetan, virus honeri ze jerga, zeizenarekin deitzen diozue, zuen artean ari zaretelaik? Ez, el virus. Virusa. Bai, virusa, bai. Ez du izen berezirik lortu. Ez. Zerbait ezaugarri... Bakatu, hori jakiteko zenbat egiten dugun egunean, jarri dugu kartel bat COVID-ometro. Eta hori da gure identitatea, COVID-ometro de hoi zenbat izan du da. 1200 eta ez dakit zer, hori da. Eta zer ematen ari da momentu honetan? Gehien bat negatibo, gehiena negatibo, hasiera batean positibo gehiago pentsatzen dut, euski? Bai, guain gehiena negatiboak dira, egunean izaten dira igual 40 positiboak. 40 horretikan batzuk badire lehenagoa infekzioa zandua, eta gero berriak. Eta berriak zaten dire 10, 15, 16, 17 egun batean hola zaten da bai. Hor, zuek froga eginta bada jakiterik, adibidez, larria den edo ez, momentu horretan koronavirusen eragina, virusaren eragina, frogak erakusten du hori edo ez? Hori gehiago ikusten da pazientea edo eriaren egoeran? Bueno, prueba horrekin, jakiten dena, gure PCR-rekin da, zenbat CT da, inglesa zezaten da hori, CT hori baldin bada 15 hori da haundila, ez? Zure karga viral ariz haundila da. Eta hori zaten baldin bada 40, txikia. Orduan, pensatzen dugu, ja denbora daukala pazientia horrekin, o ja sendatzen ari dela, edo 15kin ariz garrantzitsua da, bai, importantea da. Hori da ikusten duguna. Ikusten duzuena. Eta orain noiz arte egongo zarete PCR frogak egiten? Badakizue? Pues badakigu Sanferminak arte, ikaragarrizko kartera dakagula, bai. Inbartugu haunitz, 20.000 persona, langilek, hori inbartugu 6 de julio arte. Eta gero, segurazki, septiembre, oktubre hori hasiko gara berriz egiten. Hor, garai batean, eta beti ari nahi solasten ez dakigunon aldetik, test azkarrak eta horrelakoak aipatu zen etzela, eta etzela aukerarik ere egiteko, beraz, hori aldatu da momentu honetan, eman dezagun beste pandemia bat emango balitz, zure ustez prestatuago egongo ginateke edo ez du ezer ikustekorik, berdin egongo ginateke? Nik uste dut gu prestatuak edala, gu batugu aparatuak, batugu 3 aparatok egiten dutela automatikoa, eta gero batugu 4 robot hori egiteko. Bino, reaktiboak, hasitzen baldin bada pandemia bat, guan bezala, mundu guztiak nahi du erosio reaktiboa, eta reaktibo erostea da lana ari zaila. Ni aditzen ditzen egunero, igual arratzin deika, saldu, mesedez saldu, eskaka jendiri, ez da arraza hori lortzea. Hasitzen baldin bada berriz, nik uste dut, zaila zaren dela. Zu aditua zara, eta kasu honetan, izango genuke guk geuk, erran nahi dut guk geuk hemen bertan, horrelako reaktiboa sortzea, edo hori erran daiteke farmazeutika batzun esku dago, o laborategi berexi batzutan esku. Horik, hemen egiten da Zaragozan, egiten da Birzeles Zertez, fabrika hori Zaragozan dago, eta horik egiten dute, horik egiten baldin badute, guk ere egiten aldugu. Bino, egiten dute akautzeko reakzionia, bino, azitzeko, hori hemen Espainian ez da egiten. Osea, da estrakzionia, virus ediatetzeko nukleiko, hori ez dago, Espainian ez da egiten. Koreatikan kartzen txugu reaktiboak, Koreatikan. Baina,
jakindurian aldetik, jakitatearen aldetik, ahalmena edo albidadea izango litzateke, pentsatzen dut hemengo profesionaletan ere, ez, hori lortzeko. Bai, niri hori agitzen ditzen zait. Gainera, isopoak egiteko, osea, muestra hartzeko isopoak, guain pensatzen ari da Nafarroan egitea. Porque isopoak gauza agiz praktikoa da, eta suduran sartzeko eta zintzurren sartzeko, eta gero likido batean, tubo batean sartzeko, hori maiten du arraza dela, baina hori de ez da. Eta Nafarroan egin behar da hori isopoak. Oso importante da isopak izatea. Gero, bigarren gauza zanen ditzeke, virus hori atesteko ARN, hori atesteko zanen ditzeke, nik uste dut egiten aldela, bino ez dakit ze fabrikan, ez dakit nola egiten alden hori, bino bai, agitz garrantzizkoa izan ditzen. Zer da gehien erakutsi digunak pandemia honek, eta baita ere zuei gehien erakutsi dizuena? Zerbitzu publiko bat behar dela, gauz guzietan gure burujabetza behar dugula, zer da pixkat ikasi duguna? Bai, bueno, nik ikasi dutena, beste gauza, nik ikasi dutena da, bueno, mikrobiologia zerbitzua, nik, aukera, osea, nik tornitzen nien Nafarroara, 4 persona biltzen ziren zerbitzu honetan, eta hoen bagera, $50 ez, agitz importantia da zerbizio zentrala bat izatea denari egiteko probak. Osea, agitz hori, nik uste dut, etaparatuk izatea eta gu agitz hondi gaude egia ban, bino importantea da hola segitzea. Bai, nik uste dut baiet. Eta gero bez... Bai, jarraitu barkatu. Ez naiz oroitzen zer den bertze gauza ikasi dutena. Bai, ez naiz oroitzen. Dena den, bai, beraz, ikasten dira gauzak horrelakoetan ere, ez da? Berze, eman dezagun, berze virusak onerat iritsi ez direna, baina bere garaian, beldurra izan genuena, adibidez Ebola, eta horrelakoak, hau baino, gogorragoak izango lirateke, nola ikusten duzu? Bai, Ebola tortzen dire gutxi, eta horregatikan ez dira, ez dute, jendean ez da hiltzen horrekin, bino torten baldimatzeke, kambio klimatiko eta hori, eta aliezen baldimada Ebola gure lurraga, orduan izan elitzeke terrible. Eta, fiebre hemorragika de Crimea Kongo, hori de, ezakit izautzen zundo ez, bino hori de zan duzen kasu bat Espainian dela 2 urte dola, eta hori kliman gatikan eta hola, hori tortzen alda. Badire Nafarroan, badire garrapatak, hori virus hori izateko badire. Así que esaten alda virus hori. Eta niri virus horrek, maten dit bildurra bai. Beraz, gero beste bat, baita ere xertuan, orain dena gaude xertuaren esperoan, baina xertua iritsi daiteke, ala ez? Adibidez, erran daiteke VIH edo SIDAk ez du orain di xertorik. Ez, erraten dute Txinan badela txerto bat, eta, nik uste dut, unat ez dela lietuko guainikan, osea, agiz, importantia da guk maskarillak, nik hemen guantzen kendu dut maskarillak ino, maskarillak eta esku garbitzea, osea, eske txerturik gabe, kuidado ikaragarria behar dugu izan, zertaz, hori kutsatzen baldimada, eske esanen da ikaragarria. Eta gainera, 100tikan 20 agitz gaizki pasatzen dute, agitz gaizki. Osea, virus honek maten du ez pneumonia, maten du koagulazionia, barian, infartoak burun, bihotzean, osea, jendeak pasatzen du agitz gaizki. Así que, agitz garrantzizua da, jendia kuidado izatea, maskarillakin eta esku garbitzea. Osea, ez dago txertorik, eta orduan, espaldima da txertorik guk egin behar dugu horreri eskautu, viruseri eskautu. Beraz, zuek barruan, beti virusekin eta horrela ohituratu ez zaudete lanean aritzea, pentsatzen du zuentzat, bai maskarillak, bai esku garbitzea, eskutakoak ibiltzea, hori erabat ohitura bat izango da, sepi, delako trajeak ez dakit erabiltzen dituzuen edo ez, baina hori
Beraz, ohituratua zaudete hori erabiltzen, ez? Pentsatzen dut. Bai, aiz kostumbratu gera. Guk ez dugu nik trajea, hau bertan eta maskarilla bat, esku garbitu eta hori nik egiten dutena. Gero bada, laboratorio de bioseguridad, espeziala, iteko lana virusunekin. Eta han sartzen da jendia, bata urdina bat horren gainin patu, eta maskarilla ez hau, baitzik maskarilla hobia, eta guanti batzuk, eta hori da dena. Eta gero arteria handikan, eta denak endu, eta hori zen da. Beraz, kutsatu berez virusarekin, kutsatzea ez balen bada eskuetan erabiltzen, ez da egiten. Beraz, egitekotan, nola izaten da kutsadurari? Entzun dugu, gatzako banatzale batekin kutsatu zirela ez dakin non, bestean, beraz, kutsatzea nola izaten da? Balen bada, esaterikola bideo batean esate baterako, nola da kutsatze hori, praktikan? Kutsatze hori da jendekin solastea, nik uste dut hurbilin izatea jendekin, hori da gehienak kutsatzen duguna. Guk hemen kusten dugu jendeak, direktoriak eta horik denak badute kutsatu dire, egia da. Guk ez gara kutsatu eta egunero gabiltza virusakin. Osea, jorek jendekin mintzatzeko ez dute erabiltzen maskarillarik, eta hori da asuntua. Nik uste dut jendekin, eta kanta, guz izan dugu gaixo bat, Belgikan ere koru batean, elizan, kantari, eta horrek kantari aritzea horrek botatzen du ikaragarrizko pila virus. Eta hori da kutsatzen duna jendea, kantari, solastu, mintzatu eta maskarilla gabe hori ikaragarria da bai. Erraten duzu bezaletik, virusa nahiko txarra dela batez ere hori, ez? Odol, koagulazioan eta egiten dituen eraginengatik batez ere, ez da? Bai, hori da. Eta tratamentua virusentzat ez dakik, probatu dira honitz, eta ez da tratamentu ona bat. Bino, erabiltzen da zitokinak dire, virusak ez du egiten, bino gure korputzak egiten du zitokinakin saiatu virus hiltzeko, ez? Eta horrek egiten du mina gorputzan ikaragarria. Eta ikusi da artritis reumatoideko ibiltzen den farmakoak horik egiten dute sendatu. Osea, aritzen joaten dire, pino, hori da tratamiento sintomatikoa, ez da tratamientua sendatzeko. Bai, da gehiago egiteko, edo laguntzeko. Beraz, oraindik ikasi beharko dugu virusarekin bizitzen. Bai, nik uste dut, txerto alietu arte, hola bizi beharko dugu. Nik pensatzen dut, hemen bada jendea honitzakina eta salud publikoa eta hola. Erraten dute, pasatzen bali bada, beste viruskin bezala, virus hau udan, segurazki joan dela. Eta zaren dugu, oktubre arte dola, zaren dugu tranquilidadea, bino, oktubren ere zaten alda bigarrena, eta hori zaten alda gogorra. Osea, nik uste dut, izin dugula utzi medidak hartzea. Gaur solasten ginen beste batekin, Korean egondutako batekin, eta aipatzen zigun han jendeak ohituraz bai maskarilla aisago erabiltzen duela, errex erabiltzen duela, haunitzek erabiltzen dutela, beti gainera, beti danik edozein gaixotasuna ez transmititzeko. Iruditzen zaizu gure gizarteak ere ohitura hori hartu beharko duela berriro? Aurten benpen bai, aurten bai. Nik gero uste dut, txertoa baldin bada, ja akautuko da, binon txertu balietu arte bai, behar dugu. Maskarillana, seguro behar dugula, bai. Beraz, eta berriro itzuliz koronavirusera eta mikrobiologia klinika da. Hasieran, eta, gaixotasuna pilpilean zegoela, erraterako. Orduan, 24 orduak hor laborategia martxan zegoen edo robotak martxan zeuden, nola funtzionatu zeneten? Bai, gu hasi gara, ez naiz oroitzen ja martxoan, hasi ginen 24 ordu egunean,
eta launtan eta igandean eta dena, bai, hola ditzen gara lanian, bai. Turnuk egiten dugu, eta tokatzen zionari, pues, gaur niri tokatzen zait, pues, nik abraztin egon garkot, bai. Bueno, eta gaurkoan izan dugu norbait, atera dena egin duzuen frogetan positibo edo zenbat atera dira? Gaur ateri dire, hogeita iru positiboak. Intugu 1024. Hogeita iru positiboak, horitikan bedetzi dire berriak. Osea, bedetzi, gaur, Nafarroan, pues, bedetzi persona kontagiatu dire. Eta horiek nahiten aiez, bueno, 15 egun egon beharko dute gutxienez hori, etxean, okerrago balen bada ingresatu beharko dituzte. Aipatzen zenuen ondorioak. Ondorio handiak utziko ditu honek, nahi dut ondorioak batez ere osasunean. Bai, osea, kontua da, bueno, infektatu, osea, 120 personak horik zanen dituzte ondorioak importantiak, bai. Gripekin ez da hori gertatzen, ez, klaro, gripek badu txertoa, pero gripekin alere ez zen horren bertzeko, nik uste dut koagulazionia hori gauza importantia da, eta hori da txarrena virus honekin gertatzen dena, bai. Horrek nahi du, tromboak sortzen aldituela, ez da? Bai. Tromboak gorpuz guztian, bai. Bai, horrek nahi du, eragina egin dezakikela baita ere jende gazteari, ez jende harinari haine, baina egin dezakela baita ere, ez da? Bai, egin dezakela, osea, jende gazteari iten hartzio sobre, bueno, infekzioak, grabek baldin badire, bai, minu bezala zaten da jende handia, bai, adintua. Jende adintua zaten da, generalmente, bai. Bueno, aurtengo urte berexia izanen da, oporrak noiz hartzen dituzue orain, gero urrian berriro heldu bada bertze, bueno, erten den bezala, bertze pandemia bat hor berriro lanean atopaitzeko, edo ez da oporrik aurten? Bai, izan dira oporrak, eske lo egiteko behar ditugu oporrak, osea, eske nekatu gara. Eta julio eta agosto zanen txugu oporrak, nik uste dut baietz. Julion bigarren denborada, osea, lehenbiziko temporada izin da, bigarren bai. Beraz, erran daiteke momentu honetan osasun publikoa eta hor lanean ari zaretenak nekatuak zaudetela, ez da? Bai. Bueno, txaloak jasotzea, ze suposatzen zuen, arlo personalean, horrek pozten zizuen, edo pentsatzen zenuten hobe zen, izango bagenitun baliabide gehiago, zer ekartzen zizuen burura? Bueno, lana agiz polita da, virusa izautzeko eta gauzak, lana utile egiteko eta, bueno, bai, zoragarri ezen, bai. Beraz, nabari da, Carmen, lan bokazionala duzula, eta gustora ari zarela lanean, mil esker, hor lanean aritzeagatik, mil esker baita ere gurekin egoteagatik, eta koronavirusaren inguruan solasteagatik, zerbait gehiago, agian, erran nahi baduzu gure ikusentzulei, oantxe, erten den bezala, gloriako minutu hori utziko dizut. Bueno, pues nik erraten diot maskarilak ibiltzeko eta eskuak maiz garbitzeko. Txertua izan dute, hori inbar da, bai. Mil esker, gurekin izateagatik eta beste bat arte, izan ongi. Igualmente, agur.